6. Aurrekontuen aldaketei dagokion 3/2014 zerrendaren barri emotea. Udalbatza estan beste organoek onetzitakoa. Honi buruz ere zenik, hurrengo puntua mesedez. 7. Aurrekontua egikaritzeko egoeraren barri emotea. 2014ko lehen hiruhilekoari dagokiona. Udalarena eta erakunde autonomoena. Honi buruz aipamenik, eskerrik asko, hurrengo puntua mesedez. 8. 2014ko ekitaldiko lehen hiruhilekoari dagokion eragozpenei buruzko txostenaren barri emotea. Honen gainean zerbait, hurrengo puntua. 9. 2014ko aurrekontu bateratuaren egikaritzan aurrekontu egonkortasunari eta finantza iraunkortasunari buruzko 2014ko apirilaren 11ko txostenaren barri emotea. Honi buruz, zer esanik, ederto, hurrengo puntua beze. 10. 2013ko abenduaren 31an aurrekontu egonkortasunaren ebaluazioari, gastu arauaren betetzeari eta sor biziaren maila betetzeari buruz, 2014ko martxoaren 28an Bizkaiko Foru Aldundira bidalitako txostenaren barri emotea. Honen gainean zerbait, ederto, hurrengo puntua mesedez. 11. Kreditu gehigarriari dagokion 2014 kreditu aldaketa onestea, lurralde politika eta kontratazio arloak eskatuta. Horren zenbatekoa, 188.612,75 euro da. Bai, Pepek, De acuerdo. Bilduk, Ados. PSek, De acuerdo. EAJak, ados. Ederto, hurrengo puntua mesedez. 12. Euskararen erabilera plana onestea, 5. plangintzaldia 2013-2017. Pepek, Bueno, pues nuestra opinión es reiterada, ya lo hemos manifestado en diferentes comisiones informativas. Consideramos que de alguna manera se está patrimonializando un idioma, se está de alguna manera intentando imponer y no convencer, y por lo tanto nosotros mantendremos la postura que hemos mantenido en ese aspecto siempre, y por lo tanto nos mantendremos en contra. ederto, Bilduk, Bueno, lehenik eta behin esatea, plan hau nahiko berandu datorrela, abenduaren aurretik onartua izan behar zuela, legez, baina, bueno, orain dakargu ona. 86.997 dekretuak ezartzen dituen minimoak ere ez ditu betetzen, plan honek. Ez lanpostu zerrendaren hizkuntza egoera, ez zeintzuk atal izango diren elebidun eta zeintzuk euskeraz, ez hizkuntza irizpiderik, ez da kontratazio irizpiderik ere. Gu orain dela bi batzorde aurkeztu genituen beste plan batzuk, beste herri batzuetan onartu diren planak, eta ez dira kontuan izan, oso kontuan hartu. Oin dela urtarriletik eskatuta daukagu langileen lanpostu zerrenda, eta oraindik ez dugu jaso. Are gehiago euskara arduradunak erantzun dau berak bez da ekola. Zertan oinarritu da plan hau, zeren arabera ezarriko dira derrigortasun data berriak. Izan ere dekretuak ezartzen dau minimo 15 derrigortasun data berri ezarri behar direla, eta hau planaren proposamenean beha agertzen da, baina ez dago honen inguruko zehaztasunik. Nola erabakiko da edo. Hau guztia kontuan izan da, kontrako bozka emango dugu. bai, PSek, Bueno, nosotros no sé qué variaciones hay de la aprobación inicial, porque así lo entendemos, del 27 de diciembre a hoy, 29 de abril, que hacemos la aprobación definitiva. Entendemos que es el mismo plan que, en fin, después de varias controversias fue aprobado aquí y que aquí lo que traemos es la aprobación definitiva.
Nosotros vamos a seguir manteniéndonos en aquello que siempre decimos, que el euskera y el consenso tienen que ir de la mano, así lo creemos, que hacemos flaco favor a veces cuando utilizamos el euskera con uso partidario y partidista, y que lo único que podemos discrepar, ya sé que en EDIS es así, pero es que es así, Es decir, se usa el euskera de forma partidista y partidaria. Y eso, y al final el euskera, si no nace desde consenso y diálogo, difícilmente va a tener recorrido. Y de verdad, porque a veces lo que podemos discrepar aquí unos partidos y otros son los ritmos, siempre te lo digo, los ritmos, pero no que nadie estemos en contra de una lengua que entendemos como propia. Por lo tanto, a lo mejor requiere por parte de todos, como en los puntos anteriores, consenso y diálogo, porque al final yo creo que nadie estamos en contra y todos a favor. Por lo tanto, siguiendo el voto que emitimos entonces el 27 de diciembre, nuestra abstención para que el plan siga adelante. Perfecto. EJak. Bueno, a ber, nik, bueno, ulertzen dut, PPk, bueno, inposaketa bat, bueno, ulertzen dut, inposaketa bat lez ikusten dauela, eta Bilduk, bueno, ba, kutsiegi dala, denporaz kanpo, ez da egit, bueno, ba, ulertzen dut, zelan aitzakiak euskararen arloan direzenak, dagozenak, eta behin da berriz hemen euskara ekartzen denean mai honetara, aitzakiak baino ez ditugu entzuten. Bueno, lehen ez eguen horrelakorik udaletxe honetan, herri honetan, ez eguen eser ere sonlakorik. Plangintza bat jarri dugu gainean, programa bat jarri dugu gainean, gure programa jarri dugu gainean, egia da, bueno, ekarri dituztela beste herri batzuen programa batzuk, baina, bueno, gu gurea eratu dugu, bueno, batzorretan egon saria, ikusi duzu, beste programa batzuen ikusten zelan egiten da, direzen, ez 2, 3, 4, uste dut 5 edo 6 programa gainean egon direzena, teknikari mai gainean egon direzela, eta, bueno, gure aldera ekarri ditugu, eta basauritarrentzat eratu dugu plangintza bat edo plan bat. Orain arte ez zegoen plana, adibidez. Bueno, aurrekontu bat jarri dugu gainean, ekintza desberdinak jarri ditugu plangintza horretan, eta euskara udal mailan bultzatzeko nahian. Teknikariekin, barne mailan, zerbitzuak, hau da, basoritarren eskintzen diren zerbitzuak euskeraz edo, euskeraz emoteko nahian, hori dena lanean ari gara horrekin, eta horretan hemen barnean, udaletzen barnean, eta atara nahi dugu kanpora. Hori lanean ari gara horretan, eta bai egia da, bueno, ba, suekoak esan dauenez, bueno, ba, konsenso edo adostasuna bilatu behar dugula. Nik ez dakiz gertatzen den, baina mai honetan ekartzen dugunean euskerea, adostasuna, bueno, ikusten da. Bezalde batetik, gitxi dela, asko dela, bueno, ba, behar bada, batzuentzat gitxi, batzuentzat gehiegi. Egia da, orain arte, onelakorik ez dala egon. Ez da egon onelakorik. Eta aurrera bultzatu nahi dugu, eta pausuak emon nahi ditugu honekin. Hobeago egin dezakegula? Ba, noski. Baina, bueno, joa zibiltzen, guaz aurrerantza. Bueno, batzuk, dirudienez, nire ustez, bueno, ez dakit, ekintza desberdinak ditugu, daukagu trebakuntza bat langileentzat, daukagu itzultzaile zerbitzu bat, oraintxe bertan, basauritarrak, bueno, bai erderaz euskeraz entzun aldituzela pleno guztiak, badaukagu eguneroko lana internetean, web horrian, hau da, eguneroko lana, eguneroko bizitza udaletzean, euskalduntzen ari gara, bueno, euskalduntzen, euskera bultzatzen ari gara, ezta? Orain arte hori ez da egon, edo egon dira, baina, bueno, egon dira, bueno, apur batzuk, landu barik, eta hori zehazten ari gara. Bueno, badirudi hemen batzuk euskera edo euskerarena eurentzat hartu nahi dabela, eta beste batzuek nahi dabela, bueno, ez daki nora bota, ezta? Nik ez dut ulertzen, edo gu ez dugu ulertzen, zelan mahai gainean jartzen direzan plangintzak, aurrekontua, proiektu bat, eta aurrera ataratzeko proiektu hori lana, egiten ari dan lana, batzuk ez dabe ikusten. Bueno, lehenago egin alzala? Klaro, lehenago egin alzan, baina, bueno, oztopo batzuk pasatu behar izan ditugu, partaietza prozeso batzuk pasatu behar izan ditugu, batzorde desberdinak egin behar izan ditugu, edo adostasuna bilatu behar izan ditugu, bai alderdi politikoak, sindikatuak, Eusko Jaurlaritzari aurkeztu, bueno, hor prozesu bat egon da, hor pausu bat egon dira. Orduan, bueno, nik ez duguna ikusten da,
zelan aitzakiak ipintzen dira beti euskera mai honetan ekartzen danean. Alderdi bakoitzak, edo behintzat udaletxea ez da bakarrik EAJ, edo ez da bakarrik Bildu, edo PP, edo PSOEk, ez da bakarrik. Udaletxea gara guztiok gara, eta euskara izan behar da, edo euskara izan behar da guztiona eta guztiontzat izan behar da. Osea, bakoitzak badaukagu iritzi bat euskararen gainean, dano daukagu gure iritzi euskararen gainean, bakoitzak berea, baina ez gara bakarrak honetan. Ez gara bakarrak honetan. Orduan, guk ez duguna ikusten da, zelan beti jarri baritugu oztopoak euskara bultzatzeko. Gu ados, noski. Osatxo bat. Euskararen inguruan arazoak ez dira mai honetan jartzen. Euskararen inguruan arazoak atzeragotik datoz. Osea, batzordean arazoak eukitzen ditugu. Eta lotxagarria iruditzen zaigu, euskara batzorde bat egonda, euskara teknikari bat egonda, holako plan bat ateratzeko, urte osoa pasata gero, minimoak jasotzen ez dituen plan bat aurkestean. Osea, lotxagarria iruditzen zaigu, eta ezin dugu onartu. Lan egin behar bada, lan egingo dugu, eta beti demostratu dugu lan egiteko prest gaudela. Bueno, proposatu dudan plana batzuentzat larregi da, beste batzuentzat gutxiegi da, eta zuek esaten duzue minimoak ez direla betetzen, eta beste batzuentzat gehiegi dela. Dana den, adostasuna bilatzeko, por supuesto, mai gainean dagozan gauzekin bilatu bada adostasuna. Batzar bat planteatzen bada, plangintzan baten gainean planteatzen bada adostasuna, eta egiten duguna da, beste herriko edo beste nunbaiteteko plangintzak jarri mai gainean dagoena adostatu beharrean, hori lanetik egiteko era desberdina daude, baina nik adostasuna bilatzeko orduan zaila izaten da. Lan egiteko era bakarrik zuena bada, inoiz ez dugu adostatuko, argi dago. Ez, batzordean. Sindikatuak, Eusko Jaurlaritza, alderdi politikoak, euskara aurko batzordea, ez dakit. Euskara aurko batzordetik nire uste hau ez da pasa. Ez onartu du, 3 biderrez pasatu egin da batzordetik, hizkuntza saila Eusko Jaurlaritzan onartu egin da, eta jarraipen batzorde bat izan da, non teknikariek eta sindikatuei agertu jakie, eta ekarpenak eta emoteko epea emon da. Batzordean, 20 egunetako epea emon jakie batzordekidei, eta ez da inolako ekarpenik, alderdiek ez dute inolako ekarpenik egin. Jarraipen batzordean 10 egunetako epea emon jakia eta 2 ekarpen egin dituzte teknikariek, sindikatuek bat bez. Eta 2 ekarpen horiek sartu egin dira planean. Hori da adibidez egon den aldaketa bat. Izan dira ekarpen teknikoak eta egin direzenak aldaketa teknikoak. Emondako argudioak, bakotzen uste dut argi dauzela. Hurrengo puntua, mesedez. A ber, bai, esango... Aquí hemos escuchado algunos argumentos con los que en este caso no estamos del todo de acuerdo. No nos parece excesivo. Nos parece que es poco efectivo. Y de hecho, llevamos ya mucho tiempo en muchos municipios y en prácticamente todo el País Vasco planteando el plan tal y como se ha planteado este plan del euskera en Basauri. Y obviamente los resultados son muy, muy escasos. Hay una provincia histórica que es Álava, donde gobierna, tanto en Diputación como en la capital, el Partido Popular, donde se fomenta y se promociona el euskera. De igual manera que en el resto de los territorios históricos. Y posiblemente se está consiguiendo más efectividad que en lugares donde gobierna el Partido Nacionalista Vasco. Con esto quiero decir
que es mejor, yo creo que todo el mundo me va a entender, proponer que imponer. Aquí se habla un poco de las subvenciones. Se está imponiendo a la ciudadanía el uso del euskera para determinadas ayudas por parte del ayuntamiento, y le estoy hablando de todas las administraciones gobernadas por el PNV. Esto lleva años haciéndose y sigue sin resultar efectivo. Con lo cual entiendo, y nuestro voto en contra va en ese sentido, no es que nos parezca excesivo, todo lo contrario. Nosotros estamos perfectamente, estamos encantados de que se promocione el euskera, es más, ojalá se promocionase mejor. El tema es que, en nuestra opinión, el PNV no lo está haciendo de forma adecuada. Muchas gracias. A ti, Cristina. Si crees realmente que la política del PNV respecto al mundo de la euskera es impositiva, en fin. Sigo diciendo que para unos demasiado poco y para otros excesivo. En cualquier caso, estamos dispuestos y deseando que todas las propuestas que tengáis también en municipios donde gobernáis en torno al fomento, a la potenciación del mundo del euskera, de su uso, de su utilización, de su normalización, las traigáis a esta mesa, que estaremos encantados de analizarlas. Bai, horrengo puntua mesedez. Bai, a ber, sartu egin zen, bozelamailen batzaren ostean, agertu jakon proposamen bat sartzeko, plenoan sartzeko, eta, bueno, ja, gai zerrenda bideratuta egoan, eta bozelamailen batzarra bebai, eta olako idazki bat edo deklarazio bat, sexu askatasunari eta sexu dibertsitatearen egunari buruzko idazki bat. Orduan, bueno, parkamena eskatu lehengo, bueno, denporaz kanpo dagoelako, baina, bueno, uste dugu, bueno, egiten dauena, olako idazki egiten dauena da, gehitu egiten dau. Orduan, bueno, horregaitik, bueno, proposatu nien alderdi guztiei ikusten badabe, ekartzeko osoko bilkurara, eta, bueno, irakurtzea eta boska egitea. Orduan, urgentzia edo larria premia buskatu, ez? Orduan, euskeraz irakurriko daude berak bestiak erderaz edo zelan? Euskeraz irakurretan nahiko, ez? Eta itzultzaileak badauka erderaz irakurtzeko, bai. Bai. Sí, nosotros, un matiz, antes de... Bueno, no sé si estamos ya en lo que votamos, fuera del orden del día o... Sí. Pero la premia, la urgencia, ¿no? Premia la urgencia, estamos de acuerdo. Quería matizar un tema. Beraz, oain premia boskatu. Premia. Eta gero irakurri. Bai. Venga, vale. La urgencia, bai. Bai, Pepe. Urgencia, de acuerdo. Bai, Bilduk. A2. PSek. También, de acuerdo. EAJak. Ados. Beraz, oain irakurriko genduk eta gero boskatu, ezta? Bai. Sí, nosotros antes de leerlo, porque no tenemos ningún problema con el texto. Damos las excusas de Asier, pero en parte, porque creo que tampoco es cuestión de que él pida perdón, ha dicho perdón, que no excusas. De algo que se lo he dicho esta mañana y lo quiero retirar en acta, hay comisiones técnicas en UDEL, hay técnicos que trabajan en esos temas y que debían tener mayor diligencia a la hora de presentarnos estas cosas, porque quien hoy tenemos que votarlo fuera del orden del día somos los políticos. Y saben perfectamente en fechas muy determinadas que no se inventan cada año, que cada año son las mismas y que, por lo tanto, lo que se llegó ayer y lo vimos todos, a última hora lo podían haber hecho hace un mes. Y, por lo tanto, a esos técnicos propios, como los técnicos que también conforman UDEL, un mayor nivel de diligencia para que los políticos no caigamos a veces pues, un poco en el ridículo. Sin más. Bai, baina, parkamena da, bebai, ustot, jendea jakin behar dau, gai zerrendetik aparto de badau, normalean ez daki sartzen dala. Orduan, horregaitik, teknikarekin edo eudelekin teknikarekin, bueno, esan beharko deutzeguna, esango diogu, baina, bueno, hori aparte, bai. Irakurri mesedez. Basauriko udalaren manifestua sexu askatasunari eta sexu dibertsitateari buruzkoa. 2014ko maiatzaren 17an homofobia, lesbofobia eta transbofobiaren aurkako eguna ospatuko dugu. Basauriko udalak berretzi gura dauk diskriminazio afektibo-sexualaren eta genero identitatean oinarritutako diskriminazioaren aurkako borrokan duen konpromisoa. Izan ere, diskriminazio horren funtzean aurreiritziak eta ezjakintasuna daude, eta berdintasun printzipioaren aurkakoa da.
Printzipio horren arabera, pertsona guztiak berdinak gara eta eskubide berberak ditugu, gure orientazio sexuala edo genero identitatea edo zein dela ere. Egia da, azken urteetan aurrera pauso handiak lortu dituztela lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexual taldeek. Mendibaldeko herrialde asko eta askotan. Berdindu egin baitira zenbait lege eta eskubide. Dena dela, oraindik ere badago zer lortu gizartean. Esaterako, orientazio sexualaren ondorioz sortutako indarkeria munduko hainbat herrialdetan eragiten diena lesbiana, gay, bisexual, transgenero eta intersexualei. Gaur egun, joera heterosexual, binarista eta heldua posible den arau bakar gisa aurkezten da, eta gainerako aukerak errudun gisa agerrarazten dira. Mendebaldeko sexualitatearen eskuliburua mugatuta dago beraz, eta onargarritasun soziala, legitimitate morala eta legezko eskubideak galarazten dizkie gainerako sexu praktikei eta identitatei. Egoera horren ondorioz, lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexu taldeen barruan ageria egidekoa da jendorrean adierazpen afektibo sexualak egiteko beldurra. Gay, lesbiana, transexual, bisexual eta transgenero eta intersexualek askotan intimitatean eta sekretupean baino ez dituzte egiten adierazpen afektibo sexualak eta identitatearekin lotutakoak mendeetan zehar jasandako errepresioaren beldur. Komunikabideek ezinbesteko garrantzia izan dute pertsona hauei buruzko kontzientzia publikoa sortzeko orduan. Eta ezinbestekoa ere, familia eta bikoteen aniztasuna eta hoien ereduen goranzko ikusgarritasuna erakutsi eta islatzeko. Garaio honetan, lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intergenero pertsonen bizitzari buruzko diskurtsoa gurutzatu egiten da familiari, fedeari, elizari, gerrari, politikari, osasunari, ekonomiari, kirolei, entretenimenduari eta askoz gai gehiagori buruzko estaldurarekin. Horren bestez, oraindik beharrezkoa da komunikabideek edo zehatzago izan da kazetariek lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intergenero gaien inguruko aurkako ikuspuntuak eta aurreiritzi eta irain iturria izan daitekeen erretorika bereiztea. Horregatik guztiagaitik, uste dugu garrantzitsuak direla, bai iritzien trukea, bai komunikabidei eskaintzea legediaren arloko aurrerapenekin batera, lesbiana, gay, transexual, bisexual, intersexual kolektiboetarako arrakastak agertzeko aukera. Tresna horiek gaiak ikusi egiten edo modu arduratsuan tratatzen lagunduko dute. Herritar batzuen buruan zoritxarrez oraindik bizirik dirauten ideia baztertzaileak eta bitxikeriek bizirautea eragotzita. Eta tresna horietako bat dekalogo bat izan liteke. Horren bidez, komunikabideek lesbianak, gaiak, bisexualak, transexualak eta intersexualak egiten duten tratamenduak herritarrei ahalbidetuko dielako euren ondorioak sortzea. Informazio zehatzaren eta testuinguru egokiaren ikuspuntutik jarrera homofobo, lesbofobo eta transbofobotik urrunduta eta oinarrizko giza eskubideen printzipioekin neurri handiagoan bat datozen jarrerak sustatuta. Basauriko udalak beraz, bere barne komunikazio politikan eta baita bestelako komunikabideekin izan ditzakeen harremanetan, bere egiten ditu honako dekalogo honetan jartzen diren irizpideak. Bat, komunitatearen giza kapitalaren garrantzia azpimarratu. Haren testigantzari eta esperientziari pentsamendu iraingarriak eta diskriminatzaileak desagerrarazteko analisi gaitasuna eman. Bi, lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualen kolektiboen bizipenak, beharrizanak eta ekarpenak gizartera gehitu, gizarteko kideak diren aldetik. Eta elementu horiek zeharkako material bihurrarazi informazio hildoak prestatzeko orduan. 3. Osasun, segurtasun eta partaidetza gaiei tratamendu zuzena emateko asmoz herritarren eskubideak aldarrikatu, kolektiboak horiek betetzeko eragile aktibo bihurtzearekin batera. 4. Komunikabideekiko lankidetza sustatu gai guztietan, berariezkoak eta kolektiboetan euretan oinarritzen direnak barne. Horrela, gizartearen benetako irudia egingo da, eta horrek lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualen kolektiboaren irudi zehatzagoa ematen lagunduko du. Kolektibo hori heterogeneoa da. Horregaitik, komunikabideek estereotipo negatiboak sortzen ez laguntzeko erantzukizuna daukate.
Beraz, beharrezkoa izango da iritziak eta adierazpenak zaintzea, gaien ikuspegi orekatua eskaintzeko. 6. Komunikabideak lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualen elkarte eta kolektiboetarantz hurbiltzen lagundu, gaien eta edukien tratamentuak, terminologia eta ikusgaitasuna adostuta estilo gidaliburua sortzeko asmoz. 7. Komunikabide sozialek homofobia, lesbofobia eta transbofobiaren aurkako borroka aldarrikatzeko lanean parte hartu behar dute, guztion borroka delakoan. Eta era berean, lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualen kolektiboek jokabide iraingarriak eta violentuak desagerrarazteko egiten dituzten balio eta ekintza guztiak edatu eta hoien garrantzia azpimarratu behar dute. 8. Homofobiaren gaitzak edo desinformazioak ukitutako kolektiboei eta pertsonei ahalduntze pertsonaleko prozesuan lagundu, jardunbide egokiak eta herritarrei helarazten zaizkien ereduak ekarrita. 9. Lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualen komunitatea eragile aktiboa izan behar da. Informazioa, komunikazioa edo teknologia berriak dakarten arlo guztietan. Hoien kolektiboen eta komunikabideen artean partaidetza, lankidetza eta laguntzarako elkarrekiko konpromisoak bultzatuta. 10. Komunikabideek eta erakunde publikoek ez dituzte homofobia eta lesbianen, gayen, transexualen, bisexualen eta intersexualen eskubideen aurkako gainerako jokabideak segurtasun edo hezkuntza arloko berariazko kontutzat jo behar. Eta pertsonen bizitzaren alde guztiak zeharka eta positiboki ukitzen dituzten iritziak eta jokabideak sortzen laguntzen duten eragile bihurtu behar dira. Mi esker. Pepek. Bilduk. Ados. PSek. El único matiz, no sé, sabemos si UDEL, porque creemos que esto ha venido de UDEL, es la preocupación que tiene últimamente por la política de comunicación, porque todo este decálogo es política de comunicación. Ahora con esto, ayer con la violencia de género, en fin, yo está preocupado si los políticos comunicamos o no comunicamos, a lo mejor hay que plantear que hay que eliminar otras cosas y hay que educar previamente y hay que hacer otro tipo de integración, pero bueno, de acuerdo con este decálogo de políticas de comunicación interna y externa. Transmitir esa inquietud a Eudel, Loli. De todas formas, el PS sabe muy bien que lo que se comunica es lo que trasciende, para bien y para mal. EAJak. Ados.